Euskadiko faktorien jarraitzen dugu gaur zinemaldiaren aitzakian Donostiako Alderdi Ederretik ari gara saioa egiten, EITB-ek bertan daukan set berezi honetatik, baina aktualitate politikoak aurrera jarraitzen du, eta guk gaur elkarrizketaren tartean politika hartu behar dugu izpide, gurekin dugu Mertxe Aizpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea. Aizpuru Andrea, egunon ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Zinemaldiaren atariko etorri gara gaurre ona, zuk hartu duzu sarrerarik zinemaldirako? Ba ez dut hartu, egia esan datorren astean astelenetik ia Madrilera joan berdegu berriro eta orduan tarte gutxi izango dut pelikulak ikusteko, baina bueno, geroztik ikusiko ditut seguru pelikularen bat edo beste. Galaren baterako bip gonbidapenen bat etzaizu iritsi? Bueno, bai, gaurkorako, bai, asko iritsi dira, dexente iritsitzen dira, baina gaurkora jungo naiz, inaugurazio ekitaldi horretara eta gero lasai xamarri biliko naiz etxe aldetik. Zer ematen dio zinemaldiak Donostiari eta Euskal Herriari oro har? Ba, gauza asko. Nik uste dela ekimen garrantzizko ekimen bat nazioarteari begira seguraski daukagun garrantzia handienetakoa, eskaparate bada gure herria zer garen eta nor garen adierazteko eta alde horretatik nik uste dut onura asko ekartzen dizkigula eta ona dela, aukera ona dela ere hemen Euskal Herria badela herri bat eta bagaudela hemen esateko munduari. Donostiako zinemaldiak hartuko du gaurre arreta, baina ez soilik horrek hartuko dute arreta aktualitate politikoari lotutako hainbat kontuk. Sánchezen agintaldiaren inguruan ilkanpaiak entzuten hasi direla, hori batek baino gehiago dio. Urtebete besterik ez da, legealdia martxan jarri zenetik, azkenetan egon daitekeen zantzurik hartzen diozuzuk? Bueno, ni ez nitzateke jarriko hain dramatikoa goizeko ordu hauetan batez ere. Egia da, zaila dagoela, korapilatuta dagoela, legegintzaldi hau, eta urtebete honetan gauza hundirik ez dela egin, ez palin bada, ba, katalanei dagozkien gauza batzuetan, eta aurrera begira ere zaila dagoela. Korapilatu daiteke edozein momentutan ikusten ari garen bezala, baino dena dela ni baikor naiz eta jakinda zaila dagoela, nik uste dut borondatea jarri behar dugula guztiok legegintzaldi honek aurrera egin dezan. Uste dut hori dela gure ardura eta guk hortan saiatuko gara. Beraz, espero ezagun legegintzaldi honek nolabaiteko ibilbidea egitea, jarraitzea eta bukatzea ere. Kontua da, Salvador Illa, Kataluniako Generalitateko presidente izendatu ondoren, Junts ez dagoela gobernuaren ekimenak babesteko, eta Junts gabe ezin da ezer aurrera atera, ziurrenik ez da aurrekonturik ere. Aurrekontuetan dago legealdiaren gakoa? Ez zait iruitzen. Garrantzizkoa da eta ondo legoke aurrekontuak izatea, aurrekontu berriak, batez ere gastu zabaiak, aurre ikusita dagoen gastu zabai horrek onura asko ekarriko lituzkelako udalei eta beste erakundei, ez, diru gehiago izango litzateke. Zaila dago, nik uste realistak izan behar garela eta litekena dela ere datorren astean gastu zabaia kongresura berriro joaten danean bertan bera geratzea. Baina, bueno, prorroga bat izan daiteke, beste kasutan egin izan da, eta gobernu asko mantendu izan dira aurrekontu prorrogatuekin. Beraz, ez zait iruditzen hau izan daitekenik azken kanpaia, ez da gutxiek ere, ez zait iruditzen usteet jarraituko duela, zailtasun guztiekin eta oso komplikatua guztiontzat, baina horrek eskatzen duena da, guztiok, ez dakit lan gehiago egitea, bide honek norabide izan dezan. Baina jarraitzeak merezi du, ezin denean apenas ekimenik aurrera atera. Bueno, ekimenak atera daitezke. Aurrekontuak nolabaiteko mugarri importantea izaten da eta lasaitasuna emango lioke gobernuari aterako balia. Baina ez balitz horrela ere beste jokuak ematen du, joku parlamentarioa hor dago eta legeak egin daitezke, gauzak gehiago egin daitezke, beste modu batetara gauzak lortzeko bideak ere urratu daitezke eta egin daitezke, nik uste dut posible dala eta beste batzutan horrela izan da eta gertatu da, beraz, bueno, zailtasun guztiak zailtasun, nik uste dut baietz posible dala eta tarte hori badagoela eta
Eta bueno, nik ez dakit, baina nik uste gai hauetan baikor izan behar garela, gu baikortasun osoz goaz aurrekontu batzun bila, eta lanean hasi geha ia gobernuarekin aurrekontuak jorratzen, joan den urtean bertan bera geratu zenetik, ba, ja nahiko aurreratuta genituen, abia puntu berdina hartu dugu, uste dugu aukera on bat dagoela eta aurrekontu hauek ere aukera ona eskaintzen digutela guztiei, eta gure ardura da, ez? Ba, lan egitea eta esaten dizudan bezala, ba, baikor jutean ikuste ezinbestekoa dela gai hauetan, ez? Ja, aldez aurretik amustuta balin bazaude zure jarrera horrekin, seguru ez dezula ezer lortuko. Beraz, aurrekontuei dagokionez zuekin negoziazio hasita dago. Bai, bai, bai. Elkarrizketak hasi ditugu eta printzipioz gobernuaren jarrera da aurrekontuak egin ahal izatea. Gero ikusiko dugu ze gertatzen den. Aste honetan bertan Eneko Anduezak gurean esan du, EAJ eta EH Bildu zabiltzatela Madrilen leian zeuen artean. Bakoitza bere perfila nondik nabarmenduko. Kontua da biok ari zaretela gobernu berari eusten. Elkarregandik bereizteko alegin horretan ari zarete? Nik uste dut ez gaudela bereizteko jardun batean. Hau da, desberdina gara. Bakoitzak bere planteamentuak ditu eta bere jarrera, bakoitzak bere jarrera saltzen dugu, guria oso argia dugu, gai sozialetan aurrera egiteko borondate osoa dugu eta lana egiten dugu, gai territorialetan, lurraldetasun arazoetan ere aurrera pausoak emateko borondate osoa dugu eta uste dugu badagola aukera bat egiteko eta hortan saiatzeko. Badagola gainera Madrilen majoria bat, nagusitasun bate ba, alde hortatik ere tira egiteko, eta uste bakoitzari definitzen diona ez dela naia, baizik eta ekintzak eta gure ekintzetan garbia gara, eta uste inork ez daukala duda izpirik ere, zein den gure jarrera, zein den gure izaera, ez? Orduan, bueno. Ba. Lurralde ereduaren inguruko eztabaida aipatu duzu, eztabaida hori egiteko legealdia behartzuen honek, baina badirudi ez duela nahikoa indar gobernu honek edo egoerak eztabaida horri heltzeko. Sekula ez dagoela hortarako abagunerik. Egia da hori, baina egia da ere bultzatzeko eta aukera bat badagoela eta estatu plurinazionala dela, aitortzeko aukerak badaudela, eta horretarako ikusi besterik ez dago zein den konposizioa, kongresuko konposizioa. Hor badugu guk eta ba, benetan estatu plurinazional bat aitortzea eskatzen dugunok, badugu aukera bat. Egia da, ba, beste gauzak tarteko, komplikatu egiten dela dena, eta orduan burrunba horretan, beste gai batzui heltzeko nolabaiteko saiesbide bat edo ematen zaiola gobernuari. Ba, gure ardura da, hortan saiatzea eta denok egitea. Pedro Sánchezek gaur hartuko du Imanol Parradales lehendakaria Moncloan, espero duzu ezer esanguratsurik bilera hortatik, edo presidente autonomikoekin egitea doan erronda baten barruan izan da, ezin da apartekorik espero. Bueno, ez dakit zer emango duen, nik uste dut guri gustatuko litzaigukena izango litzateke Pradales eta Sánchez bien arteko bilera hori ba beste modu batetara planteatuta izatea eta ez dakit parez pareko harreman batetik abiatzea, ez? Hori da Euskal Herria Bildu nahiko lukena eta horretarako lan egiten ari gara, ez? Hori da nahi duguna bi aldeak parez pare jartzea eta ba, nolabaiteko menpekotasunik gabe ba, egitea hitzordu horiek, eta baina bueno, bitartean ba, horrela jarraituko dugu eta ez dakit zer emango duen, ba, normaltasun osoan sartzen ditugu, kokatzen ditugu bilera horiek, eta ondo dago, ba, eta ojala, estatusaren inguruan zerbait planteatzeko baliogarria izan daiteken. Pradalesek berak bitarikotasun efektiboa eskatu du, kontzertu ekonomikoaren eredua, maila politikora ere eramanda. Ikusten duzu Sánchez hori onartzen? Bueno, ba, lehen esan dizut, ez? Guztion esku dagoela, guztion esku, ba, horretan sinisten dugune alderdion esku dagoela. Eta egia da aukera paregabe bat dagoela momentu honetan, horretan saiatu ahal izateko, ez?
Mantxo jungo da, koste egingo da, baina, bueno, gauzak behartzen ez balin badira, zenbait momentutan ez dira ateratzen, ez? Baina horretarako egia da, planteamentu amankomun bat eraman beharko genukela, batez ere, hasieratik eta hemendik Euskal Herritik eta gero Madrilera planteatzeko eta egia da hori konkursori gabe, ba, katalanak eta galegoen konkursori gabe ezin daitekeela egin. Beraz, faktore asko dira, aldagai asko dira, baina egiteko aukera badagoela uste dut eta bueno, ba, saiatzea dela gure bete beharra. Eta esaten duzun planteamentu komun horretarako, urratsik ari da ematen, badakigu Eusko Legebiltzarrean autogobernuaren inguruko eztabaidari helduko zaiola, alderdien arteko hartu emanak udazken hontan areagotuko direla, han diputatuen kongresuan alderdien artean ari zarete zerbait hitz egiten honi buruz. Bueno, nik uste dut hori hasieratik planteamendu hau hemendik etorri behar du, Euskal Herritik, eta gero dagokigula gurian planteatzea, ez? Alderantziz egiten badugu ez da gauza onik aterako, seguro ezetz. Hemengo akordioa behar dugu, Euskaldunon artekoa, eta gero Madrilera june planteamentu amankomun batekin. Eta kasu honetan, planteamentu hauen aurrean, Pedro Sánchezen ahuldade parlamentarioa, aukera da edo eragozpen da? Ba, ez dakit. Hombre, aukera ez dut esango denik, ez? Seguraski gauzak egonkorragoak egongo balirake, ba, errexago litzateke dana. Pentsatzen dut, baina dagoena da, dago. Beraz, errealitatea ezin dugu aldatu momentu honetan eta dauzkagun kartekin jokatu behar dugu guztiok. Aukerak badaude dena dela, naiz eta zailak izan, naiz eta egoera korapilatsua izan, aukerak badaude eta nik hortik hartzen dut abia puntua, aukera daudela eta aprobetxatu behar direla. Gobernu aldaketa bat baldin balego, aukera horiek murriztu egingo lirateke? Gobernu aldaketa bat baldin balego, PP eta Vox izango lirateke gobernuan, nik uste eta aukera asko segutxiago egon hori atekela, noski baietz. Aldaketa hori egon dadin, ikusten duzu alderdi popularra ari dela beste mugimendu, beste alderdi politiko batzuetara gerturatzen, Vox ekuaziotik kanpo utzi eta beste gehiengo batzuk osatzeko, asko hitz egin da, Juntzekin eta EAJ-arekin nola baitere bidea urratu nahi lukela PPek. Ikusten duzu alegin hori bada hola? Agian izan daiteke, baina nik uste Voxen konkursori gabe ezinezkoa dutela gaur egun gobernu bat osatzea. Ez dutela zenbakiek ematen. Nik uste ezetz, eta uste kontziente direla, beraz. Ministro Kontseiluak aste honetan onartu du demokraziaren aldeko ekintza plana deitu duen hori, Sánchezen udaberriko gogoetaldi horrek bultzatutako plana izan da nolabait. Orokorrean ze itxura hartu diozu, eh? Bueno, oraindik zehaztapen asko falta duen plana da. Norabide onean doa, 31 puntu sartzen ditu. Luze joko du hori dana aurrera eramateak. Norabidea ona da, baina konkrezio asko falta du. Eta sakontasuna behar da, ikusiko dugu hemendik aurrera nola jungo diren. Talde guztiekin hitz egiteko asmoa dute, ezik, eta hor guk ere planteamentua jarriko ditugu mai gainean. A ber, gorputza ongi dago, ze hartzen ditu beharrezkoak diren elementu gehienak, baina egia da sakontasunik ez dutela planteatzen, adibidez, sekretu ofizialen legeari buruz, enuntziatua bakarrik esaten du, beraz, gauza asko zehaztu behar dira orain, orain dela bi urte planteatu zutena, aurkestea balin bada planteamentua guk ez dugu onartuko, ez? Epe hoiek eta beraz gauza asko daude hor eta bai egia da nahiko zentzudunak diren neurriak planteatzen direla, bai publizitate aldetik, erakundeek egindako publizitate aldetik edo eta hor bai guk lehendabiziko bilera hartan planteatu genien publizitate arloan ba euskal medioetan euskeraz ari diren medioetan ba arreta berezia jartzeko eta nolabait kontutan hartzeko hori sartu dute jada planan, bai katalanez, gallegoz eta euskeraz egiten diren medioetan,
ba, bueno, postekoa da, baina bueno, beste hainbat gai ere baditugu sartzeko eta lana izango da, ze asko eta asko dira lege organikoen aldaketa suposatzen duten. Badaude komunikabideen gardentasunari lotutako neurriak eta badaude zuk aipatu bezala lege jakin batzuren erreformak. Mozal legea bertan bera ustea da aipatzen den aldaketa horietako bat. Aurreko legealdian hori lortzear izan zineten, baina azkenean zuek ezezko eman zenioten honi, gomazko piloten erabilera etzelako debekatzen espreski eta etorkinak sartu orduko itzultzeari ere etzitzaiolako mugari jartzen. Oraingoan mozal legearen erreforma hori edo bertan bera uste hori bozkatzerakoan zuek eskakizun hauei eutsi egingo diezue? Noski baietz, irainen kontua ere hortzegoen, agente polizialei egindako irainen zigortzea ere, eta bai, jarraituko dugu eta horretan enpeño berezia jarriko dugu gainera mozal legearen. Aste honetan ZIS inkestatxeak publiko egin duen inkestaren arabera, immigrazioa da Espainiar Estatuan herritarren kezka iturri nagusienetakoa, naiz eta gero gehienek aitortzen duten zuzenean ez diela eragiten. Iritsiera kopuru handia denunean gurutzantzen ari dira akusazio asko. Kongresuan blokeatuta dago atzerritartasun legearen erreforma. Epe laburrean espero duzu horren desbloke hori? Espero dezagun baietz, ze dagoen arazoari aurre egin behartzaio eta da gai bat politika arlotik kanpo utzi beharko genukena, baina ezinezkoa da, zer gauza hemen bihurtzen da planteamendu politiko bat ez denean, ez? Humanidadearen ikuspegitik bakarrik bada ere, horrei heldu inbertzaion zerbait da. Eta espero dut baietz. Erreforma planteatzen duen kontuetako bat da erkidegoen artean iristen diren etorkinak modu orekatuan banatzea arreta egokia emateko baliabideak egon daitezken, hori nahikoa da? Ez da nahikoa izango, baino beharrezkoa da. Beharrezkoa da, umetaz hitz egiten ari gara, aurrak. Hori egin behar den zerbait da, eta neri benetan lazgarria iruditu zitzaidala, ez da bai da ura, ze aurretaz hitz egiten ari ginen, eta bazirudien hemen ziala, ez dakit, patata boltsa bezala, ez? Banaketa nahiko, nahi mingarria iruditu zitzaidan, entzundako gauza asko eta asko, ez? Horrekin ez da soluzionatzen dana. Arazoa larriagoa da, eta arazoa undiagoa da, baina abia puntu bada, eta honei aurre egin behar zaion zerbait da. Ez da hemen bakarrik dagoen problematika, Europa osoari dagokiona, gauzak funtsezkoak, funtsezko neurriak hartu behar dira, baita ere begiratu behar da ze gertatzen den handik datozen lurralde hoietan, eta han jarri behar zaio soluzioa, baino bitartean hemen ere eman behar diogu soluzioa. Europa mailako arazoa da argi dago, ikusten ari gara Europan eskuineko alderdiak ez ezik, ezkerreko alderdiak eta gobernu sozialdemokrata batzuk ere ari direla planteatzen, esate baterako mugetako kontrolak zorroztea. Eskuinak jarritako bidea ari da ezkerra ere gai honetan jarraitzen, ala errealitate sozialak behartu du horta? Bai, egia da, eskuina ari dela bere planteamentuak mai gainean jartzen eta nolabait baldintzatzen ari da ere iritzi publikoa beraien jardunarekin. Horrei ere aurre egin bertzaio. Eta ezkerrak planteamentu serio bat ere egin beharko luke. Nik uste gai honetan eta egia da momentu honetan nahiko nora ezean dagoela eta inork ez duela jartzen mai gainean planteamentu serio bat eta sendo bat, ez? Eta bitartean, naiz eta eskuinak ez eduki inolako planteamenturik, ze ez dauka inolako planteamenturik soluzioa emateko gai honi, baina bitartean mai gainean jartzen ditu bere gezurrak, bere irainak eta inolaz ere realitatearekin ez ikustekorik ez daukaten datuak eta impresioak, ez? Eta hori da gailentzen ari dena eta hori nahiko larria da. Espainiako gobernuari kritika ugari ari da egiten alderdi popularra bestalde, Venezuelako auzian izan duen jarreragatik. Atzo bertan Núñez Feijo ikusi dugu Álvarez ministroaren dimisioa eskatuz, González Urrutiak esan duelako herrialdetik irteteko Maduroren garaipena onartuz dokumentu bat sinatzera bultzatu zutela, eta PPek dio hor eskuartzeren bat izan duela Espainiako gobernuak, naiz eta González Urrutia berak gero hori ukatu duen. Zure ustez, gai honetan, Sánchezen gobernua edukitzen ari den jokabidea egoki ari da izaten? Bueno, Sánchezen gobernuak egin duena da González Urrutia Espainiaratu
eta Madridel dago momentu honetan. Nik uste zentzuduna dela egin duena, ze eozer gauza arindu dezakena edo leundu dezakena Venezuela dagoen egoera ongi etorria izan behar duela uste dut. Beraz, ongi etorria erabaki hori, ze hemen behar dena da gauzak baretu, gauzak lasaitu, eta ez justu kontrakoa, ez, PP momentu honetan egiten ari den bezala, ez. Usteet hori dala ardura politikoetatik ere hitz egiten ari naiz momentu honetan, eta guri dagokiguna hori xedela, hain justu ere, ez. Gauzak baretzen laguntzea. Gu ez gara egongo inolaz ere inolako erabakitan, justu kontrakoa suposatzen duen erabaki hoietan. Ez ditugu babestuko, ez dugu babestuko inoiz, Venezuelan eta ez beste edozein herrialdetan suaria auspoa ematea. Ze hori ez da behar dutena venezualdarrak. EH Bilduk Madurori zorionak eman zizkion hauteskundeen ondoren, gerora garaipena neurri batean zalantzan jarri eta aktak erakusteko eskatu duzue. Azkarregi egintzen ituzten lehenengo urratsak? Ez, lehenengo balorazio hura izan zen justu egun elektorala pasazenean, eta hor inolako arazorik ezan sortu. Hau da, egunean, hauteskunde egunean, prozedura guztia ondo eraman zen. Geroztik sortu dira zalantzak, eta zalantza horiek espazio hori irekidanean, zalantzazko espazio hori, eta guk uste dugu emaitzak aurkeztea beharrezkoa dela, hori da, gertatu dena. Badaukazu informazioren bat, Venezuelan atxilotuta dauden bilbotarren inguruan, Espainiako gobernuari eskatu diozue, edo? Ez daukagu informazio berezirik, bai eskatu duguna izan dela, nolabait momentu honetan, senitartekoei laguntzea, babesa guztia ematea, uste Jaurlaritzak ere egin behar duela Espainiako gobernuak, ze momentu ez jakitasun honetan, senitartekoek seguru oso gaizki pasatzen ari direla. Venezuelako egoerari, konponbidea nondik ekar edo jardakioke? Elkarrizketa eta gauzak baretzen usten balin badugun, ikuste eta handik etorriko dala, ez, eta ez dagola beste biderik, ez. Gaur egun bizitzen ari garen iskanbila guzti hau, González Urrutiaren inguruan lehen ere bizitu izan dugu, Guaidorekin, etzun ezertarako balio izan, beraz, orain egiten ari diren ekimen hauek, justu, suari auspoa bota egin nahian, ez dute soluzioa hori ez da, soluzioa da elkarrizketa eta venezueldarrek erabaki dezatela eta nolabaiteko patxada batean hartu ditzatela beste erabaki batzuk eta aurrera bidea izateko herrialde bezala. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Horrengora arte.